zu motero zea, ez da? Zer, harrituta zer? Pixkat, ez daukaz itxura. Baina egia da, juzgatzen dugula itxura motorran ibiltzen da norbaitena, ez da? Eta badago gauza bat grazia handea egiten diana. Eta askotan, zuri ere bai segurazki, zenbat aldiz galdetu dizute, esan dizute, erotuta zaude. Egiten dituzuen gauza horiekin, erotuta zaude. Askotan. Pentsatzen zuri ere, Eta nik esan dira, gu ez gaude hain erotuta. Ez. Eske jendeak usten du Himalaiara joaten zarelako eta 8.000koak eskalatzen dituzulako munduko arrisku guztian dagoela. Azkenean ez gera konturatzen arriskua mendian edozen lekuetan egon daitekela. Osea, egon daiteke hemen edozen Euskal Herriko mendietan. Igual hemen gehiago. Edo hemen gehiago. Gure istripurik handiena etzen suertatu Himalaian. Pirinioetan gertatu zen. Hori askotan gertatzen da igual egiten duzunean bidaia luze bat, igual oporretan, ez? Joaten zera kanpora, eta kilometrok eta kilometrok, orduk eta orduk. Eta normalian, ja etxera iristen zarenean, gure kasuan, ja sartzen zarenean Euskal Herrira, edo Lizarra edo Gipuzkoara edo, ja itxi nago. Eta zeiten duzu, erlajatu. Osea, zure objektiboa da ondo pasa, baino etxera bueltatu. Eta gurea hori izan, osea, ondo pasa, eskalatu, baino etxera bueltatu. Eta motorraretako etxean ateratzen zarenean, berdin. Eta guztiek jokatu behar dugu arduratsu. Zer bestela, jai daukagu.